Y epa, la 1, que vengo de vuelta, Learn Japanese to Survive, que ya gorekin. Eta, bueno, hemen gutxiko nuen, aterako nire apunten libreta, barkatostu zaita hori ateratzea. Mendik utzi genuen, nun etxearena egin genuen, eta lekzio berri bat izan genuen baita ere. Eta, bueno, orain ezak izan egin behar duen, egia zena pasatuko naiz momentutxu batetan armeroen gandik, porque ez dakite zelan... Ez... juste eta... Bui... Zenbat dirudeko, 3.000, vale. Glam... Possession amar... behitu, esaten dugu zenbateko eta dana. Bokuto eraso plus sortzi tal. Vale, dugu duten dizagua, porque principio ez dugu naiz behar. Hor, eta. Wakizazi. Iron Axe, Boxing Gloves, eta bost, ostia. Lonen txako. Buckle. Vale, antiota awaken, hau egiten du. A remedy for sleep. Vale, revive. Biditu, ondo. Hau lonen txako da, wakizashi be. Espata bat da, tío. Lonez da de puños. Ataque eta más. Misaki. Ba. Misaki entzat erosiko dugu. Ekip. Venga. Ekip eta... Vale, Vale, eta hau da... Vale. Orduan, orain salduko diogu. Bokutoa, porque hau ekipatuta dauka besteak, así que bokutoa saldu dezakegu. Eta saldu dugunarekin... Hau, erosi. Eta, epa, ez latu naiz. Ekipatu, Leon. Bai. Listo, eta este saldu. Vale. Por cierto, komentatu beharra daukat, aurkitu dudala katakana gero egiteko, vale? Orduan, gero, logikoki, egingo du katakana baita ele. Vale, jakin dezazuen estimen dago. Arritu egin zitzaidan, baina badago. Vale, hello again, what would you like to do? Revise a lesson, continue with new lesson. Lesio berri bat. You must be ready to continue, bai, venga. Vale, osea, esan eguna, preste egun borgalera esploratzeko, eta bar. Eta gure, klaro, esploratzeko gure ordengo destinera. We want to, bizitutu nahi dugu Dolphin Tower. Dolphin herria. No. Vale, Dolphin, Txe, mendik joan beharrean. Epa. Zateko gu, por txertu, itemetan hemen revive, esto de bide, vale. Vale, ondo goaz, orduan. Objeto eta soto goaz. Ai. Orduan joan beharra. Katxiz. Dolphin Town. Venga. Piskat, matxaktuta dago hau, Nola esan korrik egiteko, tio? Abet, shiftarekin. Vale. Venga.
Eta ja, azten gara, nik hasi behar nahiz hemen, txuletak ateratzen. Vale. Dekogu. Piskataltzen. Txuletak ateratzen ditut. Piskat komplikatua dalako nik egiten dudan bezala egitea, bale? Nahi dut esan. Joko hau dago prestatuta dena jarraian egiteko. Holan, seguratzen zala, joaten zara ikasten hitzak, silabak eta bar hobeto. Ez nik nagoen egiten bezala, nagoela igual egiten saiotxo bat bi astero, edo rarako zeozer, bale? Orduan, hau hoberena da, zuek hartzea jokoa eta egitea jarraian behin edo birritan, zuek etena teoria guztia ondo ikasteko, bale? Nik egi esan da, jokoa bukatzen dugunean, egingo dut berriz joko guztia nire kontura, lasai, hor plan bat besteren atxetik. Porque bestera, nik egiten dudan bezala, ez da modu, ez da egokia, ez ona. Eta azkenengoa da... bai. Ez jogo zer egin? Bai, bala, hostia. Me suda. Desde que vengo negatik suda. Vale, leche. A ver. ¿Dónde? A ver. T. Oh, pues tío, pasa. Teoria, nik hemen dudanagatik zu da. Misaki. A ver, item. Revive. Misakiri. Orduan zein da? Ez que bi zu daude. Claro. Baloren urtzen dut... Saji, bale. Claro, nagoen erantzuten bestea. Hau da, bale. Zuek ez nintzen goratzen honetaz, baina, claro, zuek hau kontroan izan behar duzu, guzti hau, osea... Bizu daudela eta guzti hori. Orain bai. Ez nintzen goratzen bizu zeudela, biera egiteko zu. Biera etara egiteko. Nik nire bideo propioak ikusi beharko ditu, porque estela... Porque bestela... Txen, ingo duguna da... Item... Lamune... Venga. Bueno, igual... Piskatean kea dela... Hemen teorian zer egin behar dugu. Eskatetxak bizitatu. Betu. Oian jabesta ikasi dut dela. Zu hau. Berdinak dira. Zu hau. Goeko bazan... Txi. Bai, txi. Eta txi. Ondo egiten du, jokoa eta asko gustatzen zain nola, lekzioak koloretan banatzen dituen. Zuk kontrolatzeko ikasiozun azkenengoa. Hori asko gustatzen zaite. Eta bestea zen... Te uste duzala. Bai.
Ez digo zer egin. Aigo la hostia, sea raro. Tu. Por txert, mapetan nahi figatzen naizela pertsonaiak eta mapa dauka kriston desproportzio bat. Ui, eskatxo bat. Ate bat. Ui, polita. Zeu. Badakizu zorretatu zitzaion herri honetara? Noburok apurtu zuen, edo lertu zuen gogoratu, Noburo zela txarra. Devil Warlock. Warlock gerraria edo. Uste nuen bezala. Ezagutzen duzu, dakizu berataz? Indiz, noski. Arrituta nago zuek ezagutu duzuela. Aklaratzeko edo argi usteko. Arrituta nago bizirik atera zaretera berataz hitz egiteko. Nor zara? Puto suspentsibak. Hau agertu zen, bizan behar da ate bat, ate txiki bat, ate antzeko bat. Baina nora darama edo nora zabaltzen da edo. Lagundua irekitzen. Neu? Zergatik? Ondo, bera daki Misaki ikusi dituela horrelako ateak. Gu biok. Noburo utzi ditu hori, gerlari... utzi dituela asko, horrelako asko Japonian, ezta? Bai, egin du. Baina bera gero izan zen, exilatuta izan zen herritik. Osea, exilatu osten jarri zituela, esan nahi du. Baina gure ingeniariak ezin izan zuten zabaldu. Gure ingeniariak. Zer egiten dizu ustea pentsatzea zabaldu alde dezakegula? Barrazio betengatik. Noburo da, bale, inoiz baino debiagoa dala. Osea, desil, babesa ez, desil edo, hori da shield. Desil, ez dakiz zaten shield. Zeozer, osea, ate horretako zeozer hemen dago. Now here, nowhere, osea, ez dago nora. Osea, ulertzen dut komunikatuta dagoela beste ate baterin Japonian, bale? Baina ez dudan oso ulertzen dut nola, bale? Bale, bera, itarasko bat zuen, Hokkaido Gokoku burruko ez dut dela historikoki burruko, erraitateko burrukoa, ez nago zigur, baina ez dut baietz, Baina bera horrendik superindartsua da. Burrukatugu berarekin herri honetan, Tokio honetan, baina gehiagotan. Claro, atera zituen hiragana gorraliak bere nahiak lortzeko. Osea, horiek dira mendik ibiltzen da biltzaten izaki horiek. Niri aboid, osea, saiestu egin naute dirudienez. Ezin izan naiz batera hurbildu. Ez dut esan behar diguzula nor zaren zuri lagundu baino lehen, claro. Nire izena ez da garrantzitsua. Noguro bera nahia da. Osea, hau da, Noguroren arreba. Your brother zura nahia, what the fuck? Nani? Itxoen Clegg, Misaki. Ezin dugu emakumeo sinestu. Ados egon bat naiz neuronekin. Ezin dugu
Ezin gara zutaz fidatu, ez? Ez nogurok egin duenaren ostean. Normala da. Normala da. So be it. Behar bada cross paths egin. Vale, igual gure bidea berriz gurutzatzen direla, eta zehose, uste dut esan nahi duela. What? Phew. Zertaz egon da... Zertaz izan da guztiago, no? Ez dakit, baina... Ez dakit, baina, honen atxean zeo zer dago. Claire, laguntzen idazu? Venga. Nagoaz. Oa. Bolatxo horiek, argi bolatxo horiek. Alde guztietara, iesain dute edo. Badaude asko, uizulgo... Osa, bale, aurkitu behar ditugu. Ondo, pikain. Bale, orain berriz txuleta jarriko dut, zuen baimenarekin, porque bestera ez nahiz ezertaz enteratzen hemen. Osea, bolatxoiek topatu behar ditugu. Ondo, burrukatu. Deko hori zu. Hain zuen, alde batetik deko zu. Bestatetik deko zena, a ver, bestea zan. T, izango da, C. D. Vale. Da. D. Eta bestea, Y-gantzeko hori... Do. Paralizatu egin digu. Efektu polita paraliziarena, por txerto. Horrein galdera da. Joango dira efektu negatiboak burruka ostean. Eraso normala. Ole. Bai, bale. Vale, ondo. Ez dakiz eman duan. Ama 8 minutu, bale, pizkatxo da gehiago. Pordon bilatu behar ditugu. Suposatzen dut hauek direla, ez da? Kristaltxo hauek. Oh! Azken naiz, eskerrik asko, jainkoaren izenean. Vale, beste giztara golkitzen baitugu, jende askatuko dira, vale. Eman zuen jorbe ez, aldu zuen guztia. Vale, herrianen geloa gure eskutan dago. Vale, bostetik hori zen jakin nahi nuena, zen bat zeuden. Txua! Amatxo maitia. Baita menago beste bat. Justo burrukatxo bat. Venga. Deku berriz. Jode. Txua! Jesus maitia, barkatu. A ver, zu... Zua! Ama maitia, jo, eman dit hor justu momentua. Deku baita ere... T. Eta bestea esan dugu... Horren ez da topatzen...
Joe, topatzen dudan. Za ez... Ez dut harin topatzen nire txuletan. Dira dakutenekin, Zeke zebez. Joe, itxun hau edo ze, hostias. Da Santzekoa, baina kontra, oza, al revés, justo. Itxunago, tío. Luego está. Y sí es. Sí. Madre mía. Acojonantea da, beratu behar dudala dakutenarekin normala topatzeko. Venga. Venga, beste persoan bat asko dut. Ole, efektu hori, ondo nahitzen den dagoela hor. Ez den PG Maker edo horrako horrekin eginda. Ahí ba, ez bitu ze guapa den hau. You save me, eskerrik asko. Ego nahi zor sartuta prisonero askotan, please. Askatu beste herritarrak. Bi bostetik, vale. Nik uste dut, hemen ikusteko gara heldu zaigula, gutxo gara 20 minutu goaz. Urrego saioan gehiago, bukatuko dugu misio hau, eta demoraten badigugu baita ere beste leze bat, ez dakit zen handoan zenbateko den misio hau. Beraz, beste gabe, guztu izan duzue, perko izan duzue, zaindu, eta horrengo arte lagunok, agur!